gonbidatuak, Josu Artola da Alberto Aramburu. Arratsaldeon. Berdin. Arratsaldeon. Zer moduz dago hortik, ibiltzeko? Bueno, pixa bustia, baina erresa. Ez zuentzako erresa. Bustia eta terreno, poliak. Harrik eta falta, ez? Bai, gu zailtasun gehixokin guztu bitza ditu, baina, bueno. Bai, zezuen kirola ja, bakarrik ja izenakin beldurra ematen du. Enduro. Enduro, bai. Eta, bueno, enduro motorrean gainean dala badakigu, gogorra izango dala badakigu, ez? Bai, azkenen gukeo gortze dugu, baina, bueno. Azkenen oain arte enduro nibilia gehien bat, baina oain enduro estremo ditzaiona da. Trial eta enduro arteko modalidade bat. Erdien azte du kontatuko. Hortan gabitu egin. Hau dira gure gaurko gonbidatuak, asteburu ona izan duzula espero dugu, gu hemen gaude beti bezala txorienen eta gaur, ikusten duzu moduen, kirolari gogor batzuekin eta kirol berri batekin. Ongi etorriak txorienera. Enduro modalitateari buruz arituko gara gaurko saioan Josu Artola eta Alberto Aramburu pilotuekin. Aurten, Errumaniako proba gogorrean eta Bizkaiko Gordesola Estrem lasterketan podiuma eginak dira gure gonbidatuak. Eta gurekin partekatuko dituzte bertan bizitako hainbat aipaldi. Bueno, enduroa. Motorrean iten dala bakigo. Eta... Bueno, hor pixkat azaldu inberko dio jendiari, ez? Zuek estremean zaudete bain, enduro estrema, ez? Bai, gehien bat estrem, bai. Eta ze berezitasun, pixkat jendia izautzen ez duen antzako. Ze motuan, ikuste dituzte, karrerak velozidadekoak, horrek zirkuituan da, eskar, gero horrek ez duen entzat ezautzen, esango zen, hori motokrosa izango da, motokrosian ibiltzeko, ez? Baina hori motokrosa izaten da, zirkuitu itxi baten, da saltu bat ematen. Hoi da. Eta hau, eta zirkuitua ondo ezautzea. Hori da, eta zirkuituan ja ensaiatu egiten duz. Bai, entrenamendu egiten dituzu, baina motokrosa baino gu ez. Gu gatatzeaga ziegas, esateana. Mendin jatzi gute rekorrido bat. Mendin izaten da, ez da izaten, ibilbide itxi bat ez da izaten, ez? Ez, enduro estremo izatea, mendin ditu rekorrido bat, igual, segun 60 kilometrokoa, o 70 bar, o 200 bai, 200 kilometrokoa. Eta jartzi gute denbo bat, bukatzeko, izatela gutxera 6 ordu o segun karrera, segun organizazioa. Eta zintan bidez, guk guiatu itegea. Azkenen mendi iriki da. Eta hor guk egiten ditu mendiko lasterketa moduan izango zen, ibilbidea zuek jartzen dizkizuta zintak, ero marka batzuk, eta horrek... Hoi da, bai, antzekoa da. Nik hortu da doket, itxotxa. Ni juten naiz, zenbaki, velozidadia, azkar jota 14 kilometro horretuko gara, korrika. Eta askotan galdu ikenai zintak ez ditu dalako egustean. Horrek ze velozidade hartzen du? Bueno, horrek hartu baina, bueno, zematera. 140 baita, baina estrematan adibidez, velozidade baita enduro baino askoz txikigoa, eta motocrossen baino baita. Azkenen da, trial eta enduron arteko modalidade bat. Orduan, obstakulok eta zailtasun handi dienez, velozidadea ez da inbestekoa izaten. Eta maia, markak eta ikusteko, zemo sortzen da? Bueno, galtze gara. Ni behintzat, ni gehiago galtzen hau. Galdu izan du, Pizia bezpizatuko nintzelako, baina... Azkenen ikusten mazu ez dakitzen bat metrotan ez daula zintaik, buelta matez, o markak bai. Bueltaka eta buelta eta... Eta hor ze bat atzen zaten, banaka izaten da? Osa, ekonometratu izaten da? Bai, azkenen beti diote aurrena prologo deitzeien tramo kronometratu bat, motxa izatea normalen, 5 minutu azpitik, eta hor denbora azkarrena egiteunak, aurrena ateatzea, eta gero karrera guztietan ez da berdin izaten, baina gero ateatzea 5 segunduko tartekin, edo 10 edo 20, baina banaka. Eta aurrena ateatzea hobena da, Bueno, nik neonek nahi got aurrena aurren baino hiru lau gola ateatzea. Ze aurrena dijoanak beti markaik ez du ikusten eta denboa gehiago galtzeu zinta bilatzen. Oso atento jundaren. Bai, azkenean, zuek bestia aurretik pasadienan arrastok ere ikusiko. Hoi da. Eta gerta daiteke asko pasatzen badie, txikituta egotea dena. Baitare, hoi ez da goea. Normalen egualdi txarra baldin badau, atzetik dihoaztenak, ja terrenoa puskau eta bilatzeu eta gogortasun. Oiek moztu nahi dizun modun, zero birrindu imar dugu, orduan hori zure eskusten dut. Nik hauek, kenduko izkiot. Ni uste karrera hautan importantena dela ostiralen kronometratu klasifikatoria. Klasifikatoria txukun bat iteaz, azkenen eruditzen baldin batzea eta atzen atatzea baldin batzea, gero pasatzea hainbeste jende oso zaila da. Eta
ja aurreneko grupoa harrapatzeko imposible da. Bai, eta zaitasun handiko tramo nola dauden, atasko garrapatzei jezu, eta... Claro, hor bidezidorrak izango dira, hoi da, eta bat gelditzen basa ezinik, ataskatuta gelditzea dena. Eta esen gainetik, gaina, a ber, zema pisatzen du loko motor batek? Horrek 103 gola pisatzeu, baina... Gero gasolinakin 110 protekziok eta bat eta beste, 110 bat pisauko. Claro, eta esan duzu, horre ataskoa erortzen dala bat, hori altzatu behar da, Bai. eta segun nolako tramoan, nolako aldapa batean gertatu alda. Bai, eta bultza. Bultza asko ite du motoa. Azkenen askok esateu, moton gainen ibiltzea ez da nekagarri, baina segun nun sartzean, oinez baino gogorra. Seguro. Eta hor gainean eustea bakarrik gorputze guztiakin indarrean izan. Bai, azkenen muskulo guztik behartzi, eta hoi ordu asko pasatago nantzematea. Ia asteinen bola gehiotzen. Hor, nik duda, zuek enduron ibiltzen zetenen entrenatzeko ero, enduro bakarrik egiten duzu, ero gimnasiora juten zate, ero ariketa fisikoik... Alde deunen. Jende asko da gimnasio juten, baina ni adibidez ez nahi sekula jun. Ez, Ez. Denbora hartutako izan un bola bizikletan edola ibiltzen itzena, baina denbora gutxi hartzen eta orduan moto hartu eta venga. Ni pixa juten naiz. Aldetenen kiroleiteagatik, azten iguala txaliko zazpiteretan hartu eta junit, baina oso gutxitan. Lanagatik azken ezin dugu. Ez eta ondaz biziala. Ez. Ontaz bizi Ni uste ondaz denak... bizi zinetela. Ontaz bizi denak oso gutxi daude. Bai, ez? Bai. Oin bertan zerri alde dira lan Europan, ero mundu mailan ondan hobenak ero... Estren mundun Madriden badaude baita bi. Oso ondo biltzegienak. Bai. Baina gero... Austria baita... Sudafrikan bai. Sudafrikan... Bai, azkenen. Bai. Baina, hone daukan azkenean, lan fisikoa baino, momentuko... Moto gainean auspu askorik ez da berotuko. Bai, behotzekea. Ez da bakarrik erortzen zaten. Behotzekea. Horre, indarra inin. Ezin buelta mane bai, eta... Bai, azkenen motoi asko lagundu bertzaio, eta... Inoiz, pulsometrorik eraman duzu era? Ez. Hori politi izan, hori... Bueno, zuek gazte zate, ez da herri torrontegi gogoratzen zate, hori ibiltzen euskalduna, mototan, hori zirkuituan. Eta arek behin aipatu zuen, da ni astakiri bat iruditzi zean, ez da, 200 pulsaziotara eta juten zen. Asko. Motocrossa ez diferentea da, motocrossan esplosiboa da. Tensio gehiago igual ez. Tensioa bai, eta esplosioa, baina azkenen nekea gutxiko da. Bueno, orduan, moto gainean junda ere, kirola dala. Bai, eta gorra. Ni kuadriako izaten diet, bizikletan ibiltzen diet, eta bizikleta ez da kirola, eseita juten zen eta. Ez da, zerrikerik eta ez da ditzen. Bueno, eta etxean zer esaten dute motuan. Azkenian hemen sartakoak ederrak izango dira, ez? Golpek eta hartu dituzue, o zer? Batzuk. Bai, izate bai. Motorra bakarrik, motorrak ikusten du batzuk hartzen ditu. Motorrak hartzen ditu. Zainek ematen duen min gehiago? Motorrak hartzen duenak, ero norberak hartzen duenak min gehiago? Norberak hartzen duenak. Momentu batzutan izatea, moto zehose puskatu ezkeo, mine galanta, karrera ezin dezulako segi, o denbo galdu erra dukezulako, baina norberak hartutako golpe. Bai, azkenen karreran zaude, baina gero bukatzen zuen karrera esatzen du, bihar lanea joan barra dago, jartze balin badet. Azkenen... Eta etxean zer esaten dut, Bueno, ez esango dute bai, etxipinak hartuta eta... Ni jaurte asko amazkit eta oituta da etxen. Etxen bai oituta, azkenen txikitatik behiek irakutsi jate moton, gurasok eta gustatzen asko, así que afizioa da etxen, bai. Kulpa ean. Jose, botako alde torra. Bai, kipula horra eta gero tomatea jumosten, eta tomatea ere bertzara, barrura. Eta berregosten jarriko dumen, hor, gurasko goiara batero hartu eta... Erain. Era mutil aurreko lapiko horri. Hori. Nire bitartean, xerra eta moztu ditut, hauek ikusitxu zuen piperrak eta gero bere forma hori mantentzeko. Bai. Eta tomatekin jarri. Tomatea zen... Laukitxo, ez zuritu gabe. Zer iragazi ingo dugu, hartu eta pasa ingo dugu, orduan ez du behar lasai. Eta... Altzeko txortena bez bai hor zuketzen, berditzait, nahi zuna. Hori zure esku usten dugu.
tokatzen zaizue? Holako hauek, bueno, estrema, zenbat kilometro esan duzu? 60 edo izan aldila? Ez, karrera gehiago. Humani neon gehiago eta 100-200 kilometro bat. 100-200 kilometro zenbat egunetan zehar? 5 egun. 5 egun. Baina hoi da karrera gogorrenetakoa, Ungean karrera gorrenetakoa. Normalen 2 egun baino gehiago ez izaten. Eta 2 egunetan zenbat kilometroa? Baina honek 200 kilometro egiteko depositoak kapazitatea ez dago, ez? Ez. Normalen behin bi aldiz gasolina bota behar izate Bai? eta hortako lekuk egokitzeitzue eta baten bat jute zaigu gasolinakin, udekin, normalen... Hori zer, zuen taldeko norbait izan behar da, edo antolakuntza jartzen? Antolakuntzak batzutan jartzeu, Batzutan jartzeu antolakuntzak, bai. Normalen Joseba izatea, zatika motorrakekoa, behar rekanbiok eta gasolina eta behar deuna emateigu. Eta askotan gasolina botatzea iatzeganen, izatea COC puskatuta daukeula, ure aldau, udean COC jan eta martxa. Lagun hona dauzkeu bai eta etortzien laguntzea. Bai. Afizioa badao, hemen egizan nik, bueno, ez da, non dago, hemen Euskal Herren Gordexolan erorin urtean ez daiken bat oso ona eta jende pila gutean, nik kuadriagoak eta juten di horra, ez? Bai, Gordexolako karrera hemen dago nola importantena eta famosona esatzen, bai. Baina gero jendea horren beste ez da ez? Osea, ikusten da karretan jende pila bat, baina gero ibili, hori zer da, igual garesti aldako, osea, azkenean, beti zerbait puskatu ero, hori norberan boltzikotik ordaindu behar da. Eta ni mendiko bizikletakin bakit, bueltatzen aizen bakoitzen etxera zerbait beti txikitzen diola, eta bueno, bizikletan ez da ingaresti, Baina holako moton, osea, asko, gainago estrematan asko buskatze dugu. Ni behintzat, ni nahiko hasta motor nahiz da xente buskatzen. Baina, bueno, hona daukeu... Gurasok eta entzuten eri. Hona daukeu guk reparatze duela dena. Osea, hor... Mekaniko eta dena aztekin barruz. Hoi oso importantea da. Jakitea pixka mekanikaz da, ez? Bestela... Hola rekanbiok batzeieu, baina, bueno, eskulan aguk itxedu eta... Hor talde potenteak edo izango dituzte beraien mekanikoak gero... Beraien kamioia, beraien bai. Ahi dena aukea, mototik jetxi eta hotelea... Masajista, bai. Eta zuek, hoxe, mototik jetxi guztan paliza eta ero lo pixatein urren guneako. Hoi da. Eta kozinatu ere, bai. Dena. Baita ere, bi euruen dienen askotan hartu izan dugu etxe bat, eta hoxe, hon ikusteia. Hoxe, bueno, txoningo duna, beku jarriko izut. Hoxe, erki. Eta... Tartokatzea pixka denetik. Bai, denetik. Normalen Alberto izate dugu. Bai, kozinera jate dugu. Baina, eta jatekoa hor gainean, esan duzu, etapa luzeak izaten dira, hor azkenian, eta gainean zer holan barritak, o gelak erolako zerbait. Gelan bat, barrita baino, joder. Ni aztu itezek jatea askotan. Azken zuaz karreran, itxu eta... Hombre, karreran zehar ezin duzu jan, hori... Zemate deu motxilan ura, kaskon, honek ez dauke, baina nik dauke Kamel baka, hori tutu batekin, hori da. Eta udein aztei igual COC, energetikoa, eta geho gelan bat hola. Eta venga, 8 ordu, horrekin. Eta gasolina botatzea jundako denboa neutralizatu baldin baukeu. Hoi dala, igual batzutan euk izan dute, 15 minutu, jateko, edateko eta zure denboa... Ez da izaten normalena hoi, askotan izatea gasolina bota eta segi. Denboa baldin baukezu bai guztua jateala zeo zer, da bentaja iteula gaine. Askotan hobea minutua jaten galtzea. Nik uste galtzea ez dala, horre... Irabaztea. Zegero azkenean, hombre, zuen errendimendua jetxingo da baita. Azkenean zue berakizu, korrika ean imarra da bai. Janbora guztien. Oin, bueno, aurten nintzuten maratoiko rekorra indu tipo batek, korrikalari batek, eta sekretua esan zuten. Abitelemento guztitan eran nintzuela. Eta gaina botellinak gainean, eta maratoian oin arte asfaltuan hori ez da, izaten pixkat eraten dute eta ero bota. Ba honek denbora guztien gaina, ontzia gainean ematen zuen, horako botelli bat eta eraten, eta sekretua omen dago eratian. Ni saiatu behar naiz, ura eran da eran. Kriston ondo junkarrean kriston eta ura begatu, eta ja bolak hasi dena. Hori zerdi pila botako zu. Bai. Gaina errekat, zulotan bakizu humedadea hola eta... Bai, eta azkenen kaskoen protekziok eta gauz asko jantzitagoaz eta izerdi asko ateatzen. Hoi izan behar zuen, hemen kasko ikusten dugu, baina kaskoa bakarrik protekzio moduen ez duzuen ematen. Rodillerak bai, matiteu. Importantena da, rodillerak... Zerbait? Bai. Mateu peto bat, hola, hemen zer gabe, baina
petxua kubritzeko, arrin bat eo... Bai. Alik eta irikiena Arna sartzeko, sartzeko. Eta ez tezuela bizkarreko... Bizkarren bai honeaino. Bai, petok beak izateko, aurren datzen. Eta besok besok eta eta libre? Libre. Baina, importantea ditzago da, kaskoa, rodilek eta botak. Ja, baina horre hortzen zen, besok eta beti esku. Bai, beti izatei golpeek eta astelenetan normalen beso kurra duta, baina, bueno. Ja, oituta hobe. Txapi pintura. Oida, txapi pintura. Guztu Beti egin, aurre. aldapaik ez da, eta harririk ez da, eta danak aurretik Bai. eman da. Hone bai, sordea. Gero guta esaten dutea. Baina, a ber, ni bizikletan hartu izan ditu sartakoak, eta bizikletan zue baino polikia juten naiz, eta mina darra hartzen da. Bueno, mendia beti amortiguatzen du pixka. Bizikletan bai, azker jutea, Bai, badaola. Hoxe dakit, badaola. Bueno, hor, Rumania, aipatu zuen, Rumaniako lasterketa da horre, bueno, ontzineten. Hor, lasterketa hauetan, derrigorrezko guk mendiko lasterketean derrigorrezko material baten eman behar du gainean. Zuei eskatzen dizuete baita gutxieneko zerbaiten ematea, o txoixo bokaioak nahikoa, hola nea... Askotan jango genuke, baina... Ez, normalen ez dugu ezer eskatzen, baina karrera bakarra izan da, eskatu duena, kit de supervivientzia deitzaiona. Eta... Zenba marren hor? Manta termika bat, brújula, metxero bat, linterna... Bengala bat. Eta bengala bat. Bai. Hoi azkenen oso kilometro asko die, eta mendi asko pasatze, Transilvania da mendie. Oskar Patos, ez? Hoi da. Leku ikusgarri, ez? Bai, kriston mendi. Dena, gaina, ni harritu da zeba, garbi-garbi da zen dena. Ez da hemen bezala basoa itxitea ala eta ez da garbi-garbi da. Eta zer da, pinua ero? Osa, ero, Pagadi asko. Bai, pagadi asko. Sasirik eta ole, dana garbi? Sasi gutxi. Nei gehien harritu ziten nahi da. Hemen dena sasi daukeu, da guain udara partean gehiago. Baina han askoz garbigoa da. Eta iotze ginen kriston metro altura eta dena hola, zelaiak, hola, mendi guzti zelaiak. Bai. Toki polita badu dela, Euskal Herria polita daukeu, baina hemendik kanpo ere... Bai, Rumanien paisaje oso zoro. Eta esperientzia moduan ze polita, ze modu... Oso gora, baina oso polita bai. Osa, jente hori ezaguna da mundu mailan lasterketa bai? Bai, oso. Da, ni uste, famosona eta gorrena da. Bai, karrera famatu eta gorrenetakoa. Eta horra edo norkuna da, ni enduroan azten eizi biltzen, eta horra izen ematen dut, eta hartu egiten dute, ero, ez da, gutxienengo, ez da, klasifikazio mati mara beste lasterketa ematen, ero... Azkenen eozin jun alda, hoi bai, eskrizio limitatu gizatei eta... Sorteo baiten da, o ero azkarre omar da? Azkarre omar da izena, bai. Eta are lau kategoria ere, dira oro, gold, silver, bronze eta plata. Bai. Eta gu apuntatu ginen, azkenen golden, en oro die, jende pribatu bai, jende ofizialak, markak... Osa, profesionala. Hortik bizi denak. Eta gu pribatutan, silverren bigarren kategorien apuntatu ginen. Maia ona. Bai, maia oso ona. Zenba lagun atea zineten hor? Zuen maian? 300 bat. Ba, holako bat usteet. 300? Bai. Zuen maian bakarrik 300? Bai, gure. Eta ibilbide berdina da zuena eta honek goldero... Goldeko eta zeukaten bi alternatiba gehiago, oza, bi trialera gehiago, bi hiru trialera egunen. Baina, bueno, igual trialera lotzak du bat gehiago. Ibilbide berdina da, baina, dauzkea bi tramo motx, zailago dienak, zailtasun gehiokin, eta askotan batea jute ginen, rekorridan. Hor, bueno, enteatu nahiz hor kite hortan ero gutun bat eman zen eukatela. Sobren bat, eta ezin zana iriki, hori zala bakarrik... Etxea juteko. Etxea hori da. Hori da, bai. Oizien koordenada batzuk jartzen ziguten egunero, sobre hortan ematen duten sobre eta koordenada batzuk, eta GPS-en jartzen sartzen genitun, eta etxea juteko bidea. Osa, hori zan, ja, zer gaizki baldien basado ero, osa, orduan ireki behar zen duen. Eta gero genukagune bai sobre hortan beste bat. Alazon bat, eo golpen bat hartu, eo motorra izurrau. Ze, bestela, etapa bukatu, ikusten zizuten hori, ia ireki, behiratu ingo zizuten, ia sobre irekita zeon, iritsita. Horrekin trampauk ez du trampo egitea. Karo. Horrekin ja, karo, berak bidea erakusten zizuten. Bai. Bai, hori gu, bueno, aurten Alpetan egon gara, eta guk bikoteka lasterketa batean, eta zegoen gainean olako GPS berezi bat ematen du, lokalizadore bat.
eta gu geneukan botoi gorria mantenduta emate hori zain, zantzia duten, hau helikopteroa deitzeko, reskatia. Orduan, tripako min pixka badukazue, ez deitu hemen, hau izan berra, ja benetan ezintzetela, atea hortu. Eta, bueno, egia esan, eskeni honen eman. Azkenen gure bromare hoxi izatezan egunero, bueno, hau etziok ikitzeik, venga. Hau. Hau, hori, nahi eta inbertzen nio, ondoko hilo zeudela hartute. Estrategia, Lo zeudela ez, azkenen eguneko goizen emate ziguen, eta... Bai. Bai, egunero GPS-a GPS-a entregatzen genuen, borratzen ite ziguten ruta, azkenen jente beste ite gorde eta area jun entrenatzea, eta ITV pixa seguridade altik, beste izango zen dena jende guztien entrenatzea. Bai. Oso ondo. Bueno, Josu, Alberto, azkenian, bai, nik uste dut argi geratu dela, zuen kirola nahiko duro dela, Bueno, pixkat. Eta duro ematen diozuela, bintzate guztua ikusten zaizue, eta... Ja, ze adina arte holan, ze kirol guzti daukate holan, bizi bat, 30-40 urte arte, enduroan nola maila txukunean ze adina arte ibilela da. Normalen jende gaztea da, fuerte ibiltzen dana, baino badaude estepzio baita. Usbarnako piloto ofiziala netzako gobena, 43 urte. 43 bentsa dauzke. Eta... Ni baino. Alberto, zuk eta nik gero itxeko. Baina, jendeak... Alberto ontzagon nizarra naizea. Baina, jendeak hastia zen, ja amapik urtekin ja jente ibiltzen da, ez? Bai, aurten Rumanian adibidez 16 urteko gazte bat, aurrenengo 200etan nekin bate ibili zen. Eta... Bai, ja badakit... Zura gogoriko lan, eta, jendoi, mutiko. Baina, netzako egia unos fuera seri, ja batozte hobenak, ja son como... Eta hoi ja ekipo ofiziala gatzeti dozkea, eta... Laguntzak egia ondiko, baina, bueno. Espero duzuek ere, bintzat, ez da, laguntzak lortu ero ez, baina zehitzi holako zemaia txukunian izate, eta gozatzen hori da nik uste garrantzitsuena. Aldan bitartean hor jarraituko dugu, suerte. Eskerrik asko gure eta txarren, da urren arte. Mote, gugien etorriko, zean monton ez da? Eta bi ibiltzea balda hemen. Bai, mote, kasko akarrik. Bueno, ni bihar arte agurtu behar nintzen, baina auskalo, bihar igual txorien urkokin ingo zuen. Hala, Lastana, gerritxik helduko zaitut, ezta? Ondo heldu. Bueno, aio! Bihar arte eta eskerrik asko!